Bueno, egun on guztioi. Gure taldea osoko zuzenketaren alde agertu da. Otamendi andereak azaldutako argudioak bidezkoak direlako. Kirol portuak kudeatzeko zuzenbide pribatuko erakunde bat osatzea ez omen da erabaki zuzena. Badakigu gobernuak azaldu duela tasak kobratu ahal izateko izango dela, baina kasu honetan aintzat hartu behar da baita ere erakunde honen funtzioak izango direla langileak kontratatzea eta lizitazioak egitea baita ere. Eta kasu horietan kontrol publikoa funtsezkoa da eta kolokan geratuko da. Voy a leer sin más un párrafo en la exposición de motivos de la propia ley del proyecto de ley de puertos que dice: garantizar a todas las personas usuarias unos servicios especializados y bajo unos mismos estándares de calidad, y todo ello con la garantía, la transparencia y el rigor en el control que solo la administración pública puede garantizar. Se dice esto en la exposición de motivos y luego se pone un ente público de derecho privado. Baina, kasu honetan zergatik guk ez dugu osoko zuzenketarik aurkeztu. Euskadiko kirol portuaren izaera juridikoa legearen atal bat da, baina besterik ez. Gure ustez, Euskadin portuentzako lege bat behar dugu, eta horrezegatik nahiago dugu emendakin partzialak egitea, eta ez osokoa. Horrek esan nahi du lege honen alde gaudela? Ba, ezetz, zeharo, ezetz. Eta ez da bakarrik Euskadiko kirol portuaren erakundearena, baizik eta beste bi atal garrantzitsuak dira. Alde batetik, klima aldaketaren eragina. Portuak, gure portuak, kaltetuta egongo dira etorkizunean eta egokitu behar dira klima aldaketaren eraginara. Eta legean ez da ezer agertzen horretaz. Eta bestetik, instituzioen arteko harremanak. Portuetan, erabakiak hartu behar dira eta batzordeak behar dira interinstituzionalak. Eta batzorde horiek zertarako izan behar dira eta nola osatu behar diren zehaztu behar da. Eta kasu honetan parekotasuna eta erabakiak funtsezkoak dira eta legean ere ez dago bat ere argi. Emendakin partzialak aparte, bueno, portuetan gure ustez lan arriskuak murriztu behar dira. Eta horretaz ez da ezer aipatzen. Hondakinak eta izurketak saihestu behar dira. Eta portuetan bertan orain lehorreratzen ez den arrantza ezin da saldu eta hori konpondu behar da. Le tomo la palabra al señor Andueza cuando ha dicho que vamos a tener una ley y se va a aprobar rápido. Yo creo que, señor Andueza, cuando usted habla sube el pescado, nunca mejor dicho. Y le tomamos la palabra porque me da la sensación de que nos vamos a ver en esta ponencia bastante más de lo que usted quiere. Gracias. Eskerrik asko, Becerra jauna.